Jarduera fisikoarekin hasita 2022 ikasturtean Euskal Autonomia Erkidegoan ikerketa bat egin zen, 6 eta 17 urte bitarteko haurren inguruan, batez ere jarduera fisikoa eta loaren azterketa egiteko. Eta hor ikusi zen 60%ak umek gomendatutako gidalerroi jarraitzen ziotela, batez ere jarduera fisiko ertain eta biziari dagokionez. Baina ikusi zen ere erronka handi bat ere badagoela sedentarismo edo da jarrera sedentarioen artean, ikuste zalako batez ere gazte gehienak, batez ere nerabeak sedentario aktiboak zirela, egunean 9 ordu eta erdi, baino gehiago egiten baizituzten eserita edo mugimendurik gabe. Gainera loari dagokionez arazo larri bat ere aurkitu zen, Euskal Autonomia Erkidegoko gazteak batez ere 6,9 ordu baino ez dute lo egiten. Eta Bizkaian esaterako 6 ordu eta erdira ere esan iristen. Hori adinerako gomendatutakoaren oso azpiti dago, batez ere 5-13 urte artean, bai Kanadako gobernuak ezarritako gidalerroak edo omek berak ezarritako gidalerroen artean, 9-11 ordu lo egitea gomendatzen da 5-13 urte bitartean, eta 14-17 ordu urte bitartean 8-10 ordu gomendatzen dira. Gainera denbora asko behar izaten dute, hori ikusi izan ikerketan denbora asko behar dutela lo hartzeko umeak, eta hori da, oheratu eta lo hartzen duten tarte hori nahiko handia dela.